Kaixo, Afrika biban naz, ongi etorri FEMeko laugarren denboraldira, eta gure lehenengo programarako bi emakume zoragarria dekoguz, amen, eta aurkezpenekin jungo gara, kaixo neskak, Kaixo. ongi etorri. Eskerrik asko. Hasiko gara Maite Larburugaz, hemen erondan zozela. Maite Larburu, konposizioaren eta eszenaren artean naturaltasunez dabilen musika sortzailea da. Amsterdamen antzinako musika trebatua. 16 urtez bertan bizi izan zen eta Europako historizista garrantzitsuenetako batzuekin kolaboratu du. Aldi berean, kantautore gisa ibilbide bat egin du 5 disko argitaratuz. Hoien artean, Crack eta Ezurren azpian hainbat sari jaso dituztenak. Bere unibertso artistikoa arte eszenikoetara, dokumentaletarako konposiziora eta podcastetara ere edatzen da. Non soinutik narratzeko modu berriak aztertzen jarraitzen duen. Bere azken lana, Maister 2025 argitaratua, musikaren eta existentziaren iragankortasunari buruzko hausnarketa poetikoa da. Ondo izan dugu, ez? Ze polita. Ze ondo entzuten da, ez? Zeure gauzak holan zeure bizitzia. Bueno, baina batzuetan ederrago ateratzen da besteetan baino. Gau, oin ondatara da. Horregatik. Orrun, geure bigarren gonbidatuagaz goiaz, kaixo Janire. Kaixo. Janire Etxabe, dantza eta zinema uztartzen dituen euskal sortzailea da. Aireko dantzan eta site-specific delakoan espezializatua, arrobi dantza vertikalaren eta dimegaz Hori. elkartaren sortzailea, dantza vertikaleko eta bertan bera utzitako ikuskizunak garatu ditu. Baita euskal kultura ardatz duten ikus entzunezko proiektuak ere. Haren lanak nazioarteko ospea jaso du, Harria Herria film laburrak sariak jaso ditu, eta Harria Herria eta Geurera lanak finalistak izan ziren Max sarietan. 2024an bere lehen dokumentala estreinatu zuen, Aizelerroak, eta gaur egun 2026ko ekoizpen berria prestatzen ari da. Toma ja. Ole. Ole! Janire, Maite, ze ondo, zeuek hemen izatia. Zelan hartu dozue gonbidapena? Gustora. Bai. La pozik, gure artean, ez? Askotan ez da gertatzen, nola elkarrizketa, elkarbanatuak bestelako artistekin eta... Bai, alaz, eskertzen dira holako espazioak irekitzea, gure lanak aurkezteko eta beste artista batzuen lanak ezagutzeko ere bai, ez? Garrantzitsua da holako espazioak egotea. Ze ondo. Neu gauza berdina pertatzen dut, Konektatzeko daulan emakumion artean, lehen egon gara berbaitzen bizka bat eta nahiko interesantea izango da gaurko solasaldia, seguru. Aber, gauza bat egin hasteko eta behin berotzeko pizkat, izotza apurtzeko, froga pare bat egingo doguz, bale? Erraza izango da, galderatxo pare bat egingo dotzu edaz. Eskatuko dotzu etolan konfesio batzuk esateko, pare bat, bakoitza. Holan, inork ez dakien zeozer, zeuei buruz, erdi sekretu bat. Bai? Prest? Bai. Hasi, Janire. Sekretu bat. Sekretu, erdi sekretu. Zozer bitxia, bitxikeriren bat. Uste dut jende gitzi dakiela, baina niri heavy metala guztetan jata asko. Heavy metala, death metala, thrash metala. Baina pillo guztetan jata eta kontzertutara jutea, beltzez janztea eta hor buru astintzera. Bai. Benetan? Bai. Ze beti lotu egiten zait, tradiziozko gauzekin, musika tradizionalarekin, hola hori bultzatzen dut eta hori zabaltzen dut, ezta? Baina gero niri gustatzen zaidana benetan, ondo pasatzeko eta lagunekin gozatzeko, heavy metala da. Zeban, espero, baina bai, imaginatzen zaitzuto lan. Bai, ezta? Bai. Oso ondo.
Ta, bigarren gauza bat, a ber? Ba, bigarrena, nire boltsoan beti eramaten dudan gauza bat eta eraman behar dudana, ba, adrenalina injekzio, zistada bat emateko bada espadaz, alergia pilo ditut. Ai, amaz ez usto. Bai, alergia pilo ditut, eta bereziki gatuak eta erleak, eta bada espada beti gainean eraman behar dut. Arriskurik ez bai, pasatzeko. edo non topaldozu erleren bat, erokatu Edo bat. katuren bat, bai. Eta hori ere, inork ez daki, orain bai. Ez que geratu ez daki zaurpegia dekoan, baina Ja. esan duzun lan adrenalina, esan dut, honek zer eramaten daue poltsan. Da, gaur ekarri dozu Bai, hor denbora daukat guztitzan poltsoa. oki behar dozu. Bai, ondoan, bada espada. Ba, espada. Bueno, Bai. hemen erlerik ez egotea espero dugu, katurik ez dugu ekarri, zuk ez dozu ekarri, ez? Ba, nahiko Orduan, felinoa naiz. Ai, justo. Nire asko gustatzen zaizkit. Benetan. Baina baserri batean bizi naiz eta katuak daude inguruan. Baina gertu ezin ditut eduki. Ez. Vale. Jode, ze pena. Bai, izugarria, Izugarrizko. Bai, pena emoten da. Nori katua gustatzen jataz asko. Maiteri bezala. Maite, eta zu? Hola, a ber, sekretuak. Bitxikeri bat. Bitxikeri bat. Bai. Bat, egoera sozial oso jendetsuetan asko agobiatzen naiz. Imagina. Ez dakit jende askok badakin hori, agian bai, baina bai, Esa ataratzen orduan Ba, asko. nahiko pertsona bakartia naiz, oso soziala ere ba naiz, baina beti sozializazio neurtu batian edo jende kopuru batekin. Gehiago da, ez dakit, antzerkira zoazela eta gero bukatzen danean, jende guztia hor geratzen danean, Bai, badakizu antzoki atarian hitz egiten bat bestearekin, eta ni geratzen naiz paralizatua. Ez dakit norekin hitz egin, ez dakit. Ba, imaginatzen zaitut, bai. Bai? Bai. Bueno. Zagatik. Nolako zozer bai batzutan bai banazo lakua, en plan, kostatzen Dienta asko eskusten doanean, ez dut agantatzeko zaten da. Uste nahiko orokorra dala, baina, igual jendeak hobeto disimulatzen du, nahi iruditzen zait. Zer, bai. Ze ondo, eta bigarren gauza bat, a ber? Kafeari beti botatzen dizkiot hiru. Etxean txigortzen dut kafea. Gustatzen zait txigortzea egin aurretik. Eta txigortzera botatzen detenean kafe ale kopuru hori beti botatzen ditut. 3 kardamomo ale. Kardamomo, bale. Ze gozua dane kafia kardamomoaz? Eske asko kostatzen zait hori gabe, gustatzen zait beste motetako kafea baita ere, baina etxean beti kardamomoarekin hartzen dut. Bai, behin probatxo. Bai, 3, 2 babirez, ez dakit 3 jarri nitun eta uste igual batekin hasi nitzala eta gehitzen joan zan, ez? Baina bai, 3, perfectu. Beharrezko neurria izango da, bai, iruditzen zain neri baietz, bai. Ze ondo. Oso interesantia. Ta bigarren froga. Hau ja preste zauzi, eiteko. Gogoratu, ekarri behar izan dozuela bi gauza. Bueno, gauza bat, parkatu. Gauza bat, errepresentatzen zaitzuen gauza bat, esanguratsua dana zeuentzako, eta esan zer ekarri dozuen, zergatik. Vale? Eta saldu pizkat historia. Historiaren bat badago, gauza horren atzian, vale? Ados. Gustatzen jatzean geratzen da ja nire holan. Bai. Ze interesante. Venga, ja nire hasi zu. Ni ekarri dut arnesa. Toma, ja. Arnes bat. Dantzarako erabiltzen dudan arnesa da. Vale. Eta zergaitik ekarri dut, nire pasioa dalako. Gaztetan eskalatzen nuen, orain ere bai. Eta eskaladak eraman ninduen dantza vertikala egitera. Eta nire estentzio bat da, zeren honekin lan egiten dut, honekin entrenatzen dut, baina honekin ere oporretan noa, eskalatzera, orduan denbora guztian. Ez ara deskonektatzen. Nire estentzio bat da. Arnesa gazbeti, da, nun erosi dozu? Hauek Bartzelonan. Bartzelonan erosten ditut, gustatzen zait modelo hau, Bartzelonan bakarrik topatu dut, oso gerri zabala duelako, eta guk lunbarrak asko zaindu behar ditugunez, Bai. Gero eta zabalagoa, hobeto.
Eta honekin, nire gorputza funtzionatzen du oso ondo, eta konpainiarentzako, arnesa hauek erabiltzen ditugu. Eta ditut dia 6 arnez apurtu, eta biltzen ditut guztiak, gau ere apurtuta dago, ez du ematen, baina apurtuta dago. Eta ez dakit, gordetzen ditut apurtuta dauden arnesak, ere bai, egunen baten, hauekin zer egiteko asumarekin. Bale, baina airian ez direz apurtzen, ez? Ze hori izan da holan, Bai, airian apurtzen dira, baina ez dira apurtzen segurtasun lekuetatik. Apurtzen dira agian, josturetatik, baina ez segurtasun puntuetatik. Bale, ze Bai. susto. Janire. Bai, ze apurtzen direnan airean entzun duzu olako klak bat, eta esan duzu, ai. Begiratzen zara ja ondo dagoen, baina dira josturak, segurtasun puntuak. Ze susto, da ganea bertigo dekot, eske nuke zingo niko hori egin. Goian egon dantzaten da. Egunen Entzuten badut baten- krak bat, ai ama. Probatu barko dozu. Txiko, hola. Lurretik gertu. Lurretik oso gertu, bale? Zego estelan ezingo neuke. Bale, oso interesantia, Arnesa. Ta zeu? Nik ekarri dut matriuska bat, barruan dituena beste Moi, hainbat matriuska, txiki bat ere badauka, eta horrek barruan beste bat eukiko du ziurrenik, baina horretarako fisika kuantikoaren neurgailuak euki beharko genituzke. Eta ekarri dut matriuska hau, Moskun erosi nun, aspaldi batian, bigarren eskuko, ez da berria, zaharra da, guri gustatu zitzaidan, azoka batian erosi nun. Eta nire azken diskoak Maister izena du, Maister da inkilina edo zerbait habitatzen duen norbait. Eta iruditzen zain matriuska badala horren adierazgarri, matriuskak barruan beste hainbeste matriuska bizi ditu, guk bezala, guk habitatzen ditugu espazioak, gu habitatzen gaituzte pertsona askok, izaera askok, gure genealogia guztiak, beste pertsonek, eta hoiekin, nolabaiteko elkarbizitza paketxu bat egitea, ez da erresa beti, baina... Ez da. Baina gustatzen zaite ideia hori, eta... azkenean ez dala ni naiz, baizik eta gu gera, ez? Ze polita, ze poetikoa. Bai, azaldu dauen moduan, ez? Beatu nazolan. Geratzen ez txunditu eta hitz egiten Neuge duzun bai. bakoitza oso sakona da. Neuge bai, Maite. imaginatu dut, beran, bai, eske sakona da. Bai. Espirituala, zer deko zu energia, eta hola, oso. Sorgina. Ipiniko gara en plan sorgin, Hori da, zer hori gustatzen diat asko ganera hori. Eta gauza bat, nun erosi zenduan, Rusian. Bai, Moskun. Moskun, konkretuki. Konkretuki, plaza, hain ez naiz goratzen, plaza batean, baina ez naiz goratzen, izenaz. Eta ordutik beti eramaten duzu, ero dekozu etxian, nola? Ba, etxian, matriuska guztiak eukitzen ditut bere lekutik atera eta bat hemen, bestean. Bai. Erosi nituen bat baino gehiago, asko, iruditzen zait, pentsatzen dut garai bateko panpinak zirala, ez? Jolasteko aurrentzat. Bai, historia, ez dut ezautzen. Nik hola imaginatzen dut. Eta erosi nituen, oparitzeko, berriak edo, souvenir dendetan bat baina gehiago. Baina hau, hola zaharra, niretzako erosi nuen. Bai. Ze ondo. Gustatu iat, orduan neuk esango neuke froga gainditu dozuela, bale? Bisa, gainditu dozu ez, ze ondo. Interesgarri, za. Benetan. A ber, orduan, oine berbaingo pizkat, ze aurkezpenean ez dakite oso argi geratu dan, zeuek ulertu dozu zeuen aurkezpenak. Irakurri dodazen moduan, nolan, geratu zari holan entzuten dozunean zeuei buruz berbaitzian geratzen zari, hau dana neukein jot, ez doze hori pentsaten, hau ninaz? Bai. Ez? Zeure kasuan adibidez, Amsterdamen historizista, ez dakit, nik esaten, galderazko dekodaz zuei egiteko. A ber, Amsterdam, geratu jatan, Amsterdam, musika aintzina, 16 urte Amsterdamen, historizista garrantzitsuen azaldu mesedez. Azaldu. Honeteko, bai. Bai. Agian hemen ez da hain ezaguna mogimendu historizista. Nik musika klasikoa ikasi nuen. Musika klasikoan
jaso nun hezkuntza, violinista naiz. Berez. Berez violinista. Bai, violin jotzailea naiz. Eta ikasi nuen ikasketak egin dituen Euskal Herrian, Madrilen, eta gero joan nintzen Amsterdameko konservatoriora, espezializazio bat egitera. Espezializazio hori da antzinako musika edo zuzenago esan da mugimendu historizista. Eta hau da, garai bateko esan dezagun. Errenazimendu garaiko musika edo barroko garaiko musika. Vale. Bach, adibidez bestela jarriko dugu. Bach jotzen zan garaian, Bach bizi zan garaian, nolakoak ziran musika tresnak. Ze aldatzen joan dira, ez? Biolin bat zan orduan eta biolin bat da orain, baina soka desberdinak erabiltzen ziran, arku desberdinak, haizezko instrumentuak ere asko aldatu dira, adibidez oboe batek orain botoiak ditu, baina garai hartan zuloak zituen, besterik ez, orain pianoa erabiltzen da, baina orduan klabezina erabiltzen zen, pianoa ez zan existitzen, Bachek sortu zituenean bere piezak pulsatzeko, ez zuituen pianoan sortu, klabezin batean sortu zituen. Orduan, mugimendu honek egin du lan bat sakontzeko, ikasteko garai hartan musikak ze soinu zuen. Ze hori etzan existitzen, Bachen piezak pianoan jotzen ziran, orkesta modernoekin, eta orduan jende talde bat hasi zen hori ikertzen. Ikonografiari begiratuz, garai bateko kuadroak, edo musikariek beraiek idatzitako metodologiak irakurriz, eta orduan soinu berri bat sortu zen musika horren inguruan, garai bakoitzarekin egin deike, klasizismoarekin, eta nik hortan egin nuen espezializazioa. Wow! Ez que hauz bizako lan. Bai. Ez que niork ez dute... Kimera bada azkenean, ez? Inoiz ez dugu jakingo benetan garai hartan musikak ze soinu zuen. Ez dagolako grabaketarik. Hori. Eta gaurko sokak aldatzen joan da dena, gure gustoa aldatzen joan da, orduan ez dakit. Saiakera da egitea, agian gutxi bera horrela, baina agian ez, agian jendeari gustatzen zitzaion estridentzia guri baino gehiago, edo guk onartzen ez ditugun soinuak, beste garai bat zan, beste isiltasun bat zegoen, ez zegoen telebistarik, ez zegoen irratirik, ez zegoen grabaketarik, beste pertsona batzuk ziran, ez? Beste matriuska zahar bat, atzekoa, eta, interesgarria da. Bila ibiltzea. Oso! Oso! Pasada bat. Bale. Geratu nazoran. Ondo. Entzatu duzu jotza eta gero olako itzaldiak ematea? Oso interesgarria da. Oso interesgarria. Eta jende askok ez dakigu. Hori buruz, eta zeuk asaltzen dozun moduan ganera. Geraten dira, banako lan. Bai. Gauza da oso fragmentarioa dala musikaren mundua, eta ni, karo, hortan espezializatu nintzen, baina gero musika gintza garatu dut, eta kantu gilea ere naiz, eta hor ja beste estilo bat egiten dut. Itutan agolako, bai klasikoa, bai beste musika asko entzuten, eta orduan nahiko musikari zabala naiz, baina musikaren mundua oso fragmentatua dago. Historizistak handik, ez dakit, romantikoak hortik, heavy metalak handik, besteak, eta orduan, horiek uztartzea ez da erresa, eta orduan dena dago oso fragmentatua, nire ustez zoritxarrez. Bai, zoritxarrez. Baina ederra litzake, horrelako jardunaldi bat. Disiplina guztietan gertatzen dela, dantzan ere bai, oso fragmentatua dago. Zure kasuan, adibidez, galdetu nahi nutzun zeuri bai, zeure historia pizkata saltzeko. Lehen esan dozu, zeure gustatzen jatzula mendia, eskalatzia, eta eskalatzetik etorri zan honen afizinoia holan azaldu pizkat. Ze honek bai, alturatan ibiltzia eta dantxatia, arnez bateaz, kuriosoa bada. Kasualidades agertu zen dantza vertikala nire bizitzan, nengoelako oso saia zen sektore batean eskalatzeko, orduan aspertuta nengoen, eta nintzen saltoka, pizka bat denbora pasatzeko ondo eta aspertzeko, ez? Zure kontura? Bai, saltoki. Eta bat batean bazpitik pasatu zen bikote frantses bat, eta dantza vertikala egiten ari zara, eta ni, zer da hori? Eta jaitzi nintzen, eta erakutsi zidaten Antoine Le Menestrelen bideo bat,
Talde Menestrel Ale, da... baina hau non izan zen, nola, hau zer da? Pelikula bat, en plan, zeu, nengoen hor, dantzaten, da bikote bat pasatu zan beti, ni nengoen denbora pasatzen, ze, ni ez nekien hori dantza zenik, Vale. ni nengoen saltoak egiten, denbora pasatzeko, eta batean bikote hori, pasatu zan, dantza vertikala, eta ni, bueno, zer da hori, erakutsi ziaten Antoine Menestrelen bideo bat, eta Antoine Menestrel da eskalatzaile old school oso ospetsua, gero nire irakaslea izan dena. Venga! Bai! A ver. La vida rima. Eta bai, eta bideoan ikusi nuen bera dantzan, eta zen, wow, nik hau egin nahi dut, hau ikasi nahi dut. Eta hortik aurrera jarri nuen fokoa horretan, bidaiatu nuen pila bat ere bai, aintzindariekin ikasteko, Italian, Venezian, Lisboan, Brightonen, dantza vertikaleko formakutza ona jasotzeko, eta hemen ere pareta batera ondora bizitzera joan nintzen, Korte Zubira, eta urteak eman nituen pareta horren ondoan praktikatzen, ensaiatzen, eta hor nire lehenengo proiektu atera nuen. Nire lehenengo proiektua izan zen laburmetrai bat, eta hortik ja pasatu ginen zuzeneko emanaldietara, eta bueno, gaur egun baditugu ja 3 zuzeneko emanaldi, eta 3 laburmetrai, ere bai. Eta pareta baten ondoan esaten dezunean, zer da, barruan edo Ez paretak, kanpoko paretak dira, bai, kasu honetan hau zan arroi bateko pareta, baina adibidez dokumentalean ikusten da, Euskal Herriko txoko pilotan, mendietan, mendiko paretetan, kobetan, amildegietan, itsasoaren ondoan, pareta bikaina daudela, disiplina hau praktikatu ahal izateko, ez? Kanpoan, beraz, praktikatzen duzu. Bai. Bueno, eta gero konpainiarekin badaukaguen saiatzeko frontoia. Bai, gautegi sarteagan ensaiatzen dugu, bertako frontoian, eta hor orduak emate ditugu, bai, sortzen eta ensaiatzen. Ze politxa. Benetan, Bai, ikeragarria. Eta nola gertatu dan dena, ez? Hori da. Ez que surrealista da. Surrealista total. Bai, eta gainera, hasi nintzen denbora pasa bezala, ez? Ni urtero jartzen nuen erronka fisiko bat, kirola egitea astu gustatzen zaidalako, eta Josu Bermeoko lagun batek esan ostan, Jani, baina, bueno, ari zara urtero erronka fisiko bat, urte horretan egin bar nuen triatloi bat, zergatik ez duzu fokoa jartzen dantza vertikalean hori gustatzen zaizula, eta ondo ematen zaizula, eta, bueno, zergaitik ez? Eta hor hasi nintzen, baina eguneko unean. Egunero, kaina pilo sartzen gorputzari, eta bai, azkenean pentsatzen dut gauza bat nahi duzunean aurreratara, oso konstante izan behar zarela, ez? Eta egunero ekin eta ekin ibili behar zarela. Hori da. Eta hola sortzen direz, proiektuak, batzuk onak, beste batzuk esainonak, da horri buruz berbain nahi dutzu eta zelan sentitzen duzu, zeure kasuan, zinea eta dantza ustartzen duzu. Zeu gero zeure musikian bebai, komposatzeko, eske ezin dut imaginatu, entzun behar dut, egiten duzuna, oso kuriosidade handizadekot. Orduan, zelan dakizue proiektu bat, urtean zehar ideia asko pasaten direz, burutik. Eta zelan esaten dozu, hau honek ideiak merezi dau proiektu bat bihurtzia. Hau bai. Zerke esaten dutxo lan barnean kantaren bat, ero zeuke, laburmetraiak ero egiten dozu zenian, ero dantzaz, ez zeuke egiten dozu dana, koreografia eta dana, ez? Koreografiak egiten dugu, normalen laburmetraietan izaten dira improvisazioak, espazioetan sortzen ditugun improvisazioak, eta konpainian, arrobi dantza vertikala konpainian, koreografiak egiten dugu taldeka. Dantzari guztiak elkarrekin. Bale, baina ideia bat horrek, ideiak esateko, honek merezi da proiektu bat izango da. Sentitzen dut merezi dau, zelan... Ideia edo dramaturgia edo eduki bat duzunean aurrera ataratzeko edo horretatik laburmetrai bat egiteko edo sorkuntza eszeniko bat, ni oso argi daukat, ez dakit, da virus bat bezala. Gorputzean sartzen jata ideia bat eta ezin dut paratu, baina ezin dut paratu aurrera atara arte. Orduan, oso argi daukat pena merezi duela edo aurrera atara behar dudala, ezin dudanean ideia burutik kendu. Bai.
Hori da, ametsa egiten dozu, egin behar dut. Bai, baina denbora guztian, pum, virus bat bezala da, Bai. orduan aurreratara behar dut, ezin naiz egon hori aurreratara gabe. Bai, eta zeure kasuan be bai. Bai, oso identifikaturik sentitu naiz, gainera esan du hoxe esatean ninduan, gorputzean gehatzen zait hiltzatua. Bai. Gorputzean, hor dago. Eta badakit egin behar dudala, hor jarraitzen duela. Bai, horra. Hor jarraitzen du, bai. Bale, eta justo kontrakoa. Noiz dakizue, bueno, hau alde batera utzi behar dut, saiatu gara, energia asko ipini dugu, baina honek ez da funtzionatzen. Zelan badakizue batzutan jende asko jarraitzen da, eta ez dakien plan, oneraino, benga ja, itxi. Zeuek badakizue noiz itxi bebai, noiz hasita, noiz itxi behar dozuen proiektu bat? Nire ez mesedez, bai. Berak usten du bere burua. Bai. Berak usten du, nire kasuan, berak usten du bere burua eta ahaztu egiten zait. Bai, Ez da kator, bai. Gauza bat hau. Eta gero bere buruak esaten du, ez, ahaztu egiten zait. Ez da lan en plan, kanta batian zauzela, egiten olan akordiak, hau, besti harmoniakin, lantzen, ordu asko, bai. Hilabete pare bat, Bai. zeatik ez, Bai. eta zeu pentsaten dozu ondo dauela. Bai. Da, ordune, kantak berak esaten dugu, en plan, utxista zupakian, osea, geno? Normalean 2 hilabete pasatze baitut, aurrera jarraitzen du. Osea, ez zait gertatu hori. Ez, en plan, momentu bat esaten zu, ez zait, bez? Ez. Ez, Ez. Niri bai. Osea, gehiago da zerbait goiz bat, atxalde bat zerbait egiten ari naiz, eta gorputzean jarraitzen badu eta jarraitzen badet, aurrera ateako da. Gero, ez duen funtzionatzen, edo funtzionatzen duen, agian beste kontua da. Baino bertan bera usteko, normalean berak usten du bere burua. Osea, ez zait geratzen gorputzean hiltzatua. Osea, ahaztu egiten zait. Alde egiten du. Eta zori? Ez que nire zait gertatu ere, ez hau da ideia bat esatea, bueno, hau itziko dut. Ez, nik uste dut kasu hori edo bizipen hori ukiko banu, izango zan igual, rizuk esan duzuna, edo pasatzen dela hortik ideia bat, baina ez dela gorputzean geratzen, edo motivazio falta. Baina ez zait gertatu, osea, eske ideia bat etortzinetan edo gai bateri heldu nahi diodanean eta gai hori landu eszenikoki, ezin dut askatu. Osea, ez zait gertatu albo batera iztea ideia bat. Ez, bainuk. Askotan normalian ez, baina batzutan bai, ez? Pentsaten nebana baino zailagoa dala, ero gauzak justo dana kontran ipintzen dana, agian unibertsuak esaten, bueno, neuke bai oso olakoan ez, unibertsuak esaten dozten plan, ez jarraitu bide horretatik. Ero aldatu zeo zer, hori ez da bidea. Agian beste era baten egiten badozu, bai, baina ez dakizu erritmoa, edo hau. Eta batzutan esaten dut, zergatik ez da, bueno, agian ez da izan bihar, ez? Da izten dut. Beste gauza txarto gertatzen diranean, batzutan unibertsioa da esaten, ez, itxi. Joan beste gauza batera. Bai, ez da? Bueno, nire kasuan. A ber, eta zeueke momentu askotan, sentitzen zara holan, bajonazua dekozuz, kantzata, ez dekozu ilusiorik, bueno, edo zertarako bez, da proiektu horretarako bez, da zelan entrenatzen dozu hori intuizio artistiko hori ez galtzeko. Ze batzutan denboratxo bat hartu behar dozu, eta bueltatxia, ez da erraza ez, bueltatzen entrenatzeko intuizio hori zer egiten dozue. Ez dakit ulertu dozuen ero. Bai. Nire kasuan deskantsua behar dut. Zerbait oso aitu naizenean sorkuntza asko lantzen, adibidez, disko bat egiten dezunean bezala, edo, bueno, batzutan beste proiektuetan parte hartzen badezu asko eskatzen duena zuregandik, sorkuntzatik, eta gero behar dut deskantsua. Hori argi dago. Gorputzak esaten dit baita ere. Osea, agortuta nago.
lurra baratzan, gauza asko landatze baituzu, etengabe, azkenian ez du ematen, lur horrek behar du barbetxoan ustea, ez, esaten da. Usten da, deskansatzen. Bai. Eta gero, hasten dira, poliki-poliki sortzen da. Hemen hosto bat, hemen belar bat, eta bera sortzen da. Baina bai, gorputzak esaten du, jazta, agortuta zaude haizea, ez sortzen haizeana da aurrekoaren errepikapena, edo berriz gauza berdina esaten haizea. Hori da. Bai, orduan, behar da denbora. Denbora behar da, bai. Denbora behar da, nire kasuan, Bai. Ze bizipenak behar dituzu baita ere, zerbait sortzeko bizipenak, eta zerbait behar dezu baita ere erronka daena zuretzako, edo zerbait berria ikasi, nire kasuan. Eta horrela, bai. Nik egiten duana da kultura asko kontsumitu. Asko gustatzen zait museora joatea, artea ikusi, irakurtzea, antzerkia ikustea, edo musika talde bat entzutea, danerik entzutea, eta askotan nire lanarekin zerikusiak ez duen zerbait. Horrek asko inspiratzen da. Nire lanarekin zerikusirik ez duena, hortatik jasotzen dut pilo bat, batez ere museoan eskulturak, margoak, horrek inspiratzen dut pilo bat, aintzinako argazkiak, olakorik, eta blokeatuta gona izenean sorkuntza batean, nik egiten dudan adibidez nire bakarkako sorkuntzetan, bakarrik sortzen duzunean hori oso gogorra da, bakarrik eman duzulako denbora asko, eta kuestionatzen dituzulako gauza pilo bat, eta gertatu zitzaidan nire bakarkako lehenengo sorkuntzan, pilo bat hilabete blokeatuta nintzenan, eta zen, bueno, listo, deskantzu bat behar dut, ez dut aurrera egiten honekin, deskantzu bat, eta hola bapatea, bizitza aurrera doa, eta bapatean egun batean, enbide honetatik jarraituko dute sorkuntza honekin, ez? Bapatean ez dakit zabaltzen da lehioa, argia sartzen da, eta ikusten duzu argi. Baina badira momentuak oso blokeatuta geratzen zarela, baina, bueno, bizitzaren faseak dira, ez? Bai. Eta ez diote, ez nauk eskatzen, daukan garrantzia, fase bada, blokeatuta zaude, jarraitzen duzu zure bizitza, eta bizipenak asko elikatzen dute sorkuntzak, ez? Norberaren bizipenak. Bai, zerk inspiratzen zaituen da, justo, erantzun doztazu da, ederto, oso ondo, oso naturala izan da. Bai. Zerk inspiratzen nagoen? Bizitzak eta heriotzak. Heriotzak? Bizitzak eta heriotzak, gauza bera da, bai. Da, txampon baten bi aldeak, ez? Hori da niretzat, hola, bi hitzetan esan da. Horrek inspiratzen hau. Eta, a ber, heriotzana geratu diatore. Bizitza eta heriotza. Bueno, azkenean bizirik egotea ez hiltzea da. Eta denok hil behar dugu, eta hil egingoea. Ez dakigu noiz, inguruan hiltzen ari da jendea, gauzak, mundua, denbora, pasatzen. Hori da nire lientzoa, denona uste dut, naiz ez da ez gehan hartzen. Heriotzari bizkarrez bizigera, existituko espalitz bezala. Orduan orokorrian, ezara holan gauza konkretu batetaz inspiratzen. Bueno, berak esan da, honi noia antzerkira, ero museoetara, zeu ateratzen zara kalera, ero esnatzen zaren momentutik ja, inspirazioa hartu lehikezu, ez? Jaso lehikezu holan. Bai, noski gauza guztietatik, film bat ikusten duzu, irakurtzen daizean liburua, baina horretara zoaz, nire filtroa doa pixkat nire bizipenetik, bizitzen ari naizen gauzak dira resonatzen dutenak nigan, orduan hartuko liburu bat zerbaitegatik, ikusiko dut esposizio bat beste zerbaitegatik. Hor noa, nire bizi zirkustantziak, ez dira beti berdinak, ez dira berdinak oain dela 20 urte edo orain, baina beti da bizipenekin lotutako zerbait, eta niretzat bizitza eta heriotza gauza bera dira, eta uste dut hori dela guztiaren transfondoa, naiz eta ez gehan ohartzen. Eta horrek inspiratzen hau.
bagoa zela bizitza honetan, nora ez dakigu, nondik uste dugu baietz, baina agian ez da ere. Eta hori da ni inspiratzen nauena. Horrek egiten du dena niretzat eder momentu efimero hori ez dana inoiz errepikatuko, sekula. Naiz eta berdina egin, kafea egunero 3 kardamomo aletxorekin, baina inoiz ez da berdina, beti dago zerbait, eta hor esna egote horrek inspiratzen hau hori da niretzat, nire inspirazio iturria. Wow. Ukituta entzuten, denbora, orduk, benetan, ez da? Bai. Zelan esaten duzu zen gauza? Oso sakona zara. Bai. Bai, eta mugitzen, ni mugitzen gauza asko, bai. Bai. Begira. Konetatzen dugu horreaz, Ze politxa, esan dozuna. Orduan urrengoko galdera da, ze danot dekogu saugarri bat, artistok, sortzen dugunok. Artistikoa ez dana, salbatzen gaituena, ez? Ez dakite adibidez, pazientzia. Da, zeuek, zein ezaugarri dekozue ez artistikoa, zeure lanbidetarako, lanbidean lagundu zaitzuena, askotan ganera. Esaten duzu, honek beti salbaten hau. Niretzat humoreak. Humorea. Bai. Kaskagorkeria ere bai, perseverantzia, ez? Zuk lehen esan dezun bezala, zerbait artistiko aurrera ateratzeko. Biolina jotzen ikasteko, ia asto bat izan behar dezu. Asto bat. Ez que biolina, madre mia. Fisikoki, neuromuskularki egiten aizeana, da... burua lertzeko modukoa. Bai. Hori, errepikatu eta berriro eta ezakizer, eta, perseverantzia ere, bai. Baina salbatzen nauena, perseverantzia batzutan nekeza ere bada, nik esango nuke humorea. Humoreak salbatzen nau. Osea, tentela izateak, ni oso pailazoa naiz. Txorradak esatea, tontoaren egiteak. Benetan, Amoreko zoran tan serizo, bai, ez da? Bai, ez du. Gustavo jatanik guzti hablan, ez? Galdetu dezunean zure sekretuetako bat hori ere bada, enaiz bat ere pertsona serioa. Wow. Hori ez da zuen lehen esan, baina erantzun posibleetako bat zan, enaiz bat ere pertsona serioa. Ez, oso txoroa naiz. Ze ondo. Asi querían emoten su plane. Bai. Ze ondo. Bizitza eriotza zaki zer. Vale, ya vale. Venga, maite. Venga, txorrada batzuk bota. Ze ondo, superfan. Superfan, Bueno. Maite, ze ondo. Da, zeu janire? Nik uste lehena ipatu dituela, Konstantzia, perseverantzia, ekina izatea. Ekina. Baina salbatzen nauena edo nik uste dela mendia eta familia. Mendia asko gustatzen jatzu, Asko, eta bakarri joatea asko gustetan jata, lagunekin ere bai noski, baina bakarri joatea horrek salbatzen nau. Pizka bat burua askatu, iparra ez galdu, mendia, bai. Vale. Oso ondo, neska. Oso interesantia izaten ari da. Oso polita. Itzaldia, bai, gustatzen dira asko. A ber, ze metrika pertsonala erabiltzen duzue exitoa neurtzeko? Egiten duzuen zerbaiten exitoa esaten dut. Exitoa, hori zer. A ber, en plan esateko, neu pentsaten dut, ondo dagoela. Neu oso exigentia naz, nire biharragaz. Orduan beti izaten dut, beti faltaten jako zeo zer. Baina batzutan esaten dut, ondo dau, naizta, kanpoko, ez dakit, influentziak ero eritziak justo kontrakoak izan, zeuentzako, noiz esaten duzu, exito bat da, eta gero, porrot, baina bueno, zeuentzako. Imaginatu esaten duzula, ondo dau, eta gero ikusiko gabe bestek zer esaten da ben. A ber, nik ez dut pentsatzen, sorkuntza bat egite dutenean ez dut pentsatzen, hau arrakasta bat izango da, edo kriston exitoa zaukingo du, eske, horretan pentsatzen egongo banintzateke, ez neban ez bezeingo. Nik egite dutena da, nik behar bat sentitzen dutelako barruan, osea, pentsetan dutena edo sentitzen dutena erakutsi behar dudalako, osea, behar bat da, osea, barruan dudana eta egin behar dudana, eta bihotzarekin egiten dudana,
eta nik uste dut bihotzarekin egiten dituzunean gauzak, ondo daudela. Eta bai, lanean oso exigentea naizela, nire buruarekin, lantaldearekin, baina nik uste dut lan egiterako orduan izan behar zarela pizka bat exigentea, eta lan on bat egiteko, baina gero hori zelan funtzionatuko duen, ez dakit eta gainera ez dut horretan pentsatzen, bestela ez nuke egingo. Ez da momentu bat bez? Ez. Inoz bez? Keba. Zeia inguruan azten danean jendea zaten, hau ondo funtzionatuko du, edo nila azten naiz, igual ez, ze beldur asko ditut. Eta beti kuestionatzen dut asko nire burua eta egiten dudana, ez? Orduan nahiago dut horrelako estimulirik ez jaso ingurutik, eta bai, ez dut horretan pentsatzen. Bai. Beldur asko ditut, hori gustatu. Bai. Egingo garara, ze badeko guz neudez. Olako lista bat deko, komplejoak eta beldurrak, hori izango da nire hurrengoko kantarin tituloa. Komplejoak eta beldurrak. Zu Maite. Nirekin ados nago. Egia da hortan pentsatzen badezu, zoratu egin zaitezkela. Aitak askotan esan ditze, atik ez dezuiten jendeari gustatzen zaion musika. Aita! Aita, bai. Aitaren irudia eta esan ez bezala, arrakasta, zergatik ez dezu egiten. Eta nik, ez dakit zer da, hori? Ze gustatzen zaio jendeari? Zein da jendea? Ze jende? Berarekin ezin dut, berak beste neurri batzuk ditu bere buruan. Baina hori, ez dakit zer da, hori? Nik berak bezala sortzen zait gorputzean azkura bat eta egiten dut hola. Eta hori pasatzeko, sortzen dudanak azkura kendu badit, esan dezagun, funtzionatu dula momentu hortan. Ze ondo, Gero, gustatzen zaio, edo norbaiti laguntzen badio momentu batean bere azkura pixka bat kentzeko, bi karambola. Baina ez dakit zer dan kanpoko metrika hori, ez dakat ideiarik ere. Ze ondo. Inseguridadea sortzen dau, lehen komentatu dugu, ez? Ez que abarka ezina da, ez? Bai. Dela, zelan egiten dugu, zelan egiten duzue aurre inseguridadei. Zure kasuan, atara berzara, sortze prozesuan, da gero emaitza ikusten dozunean, ez dakite signifikatu behar dozunean zure biharra. Inseguridadia. Nire gertatzen zidana gehiago momentu hori, inseguridade momentu hori, estrenaldi egunean. Sorkuntza prozesuan gehienetan gauzak nahiko argo izaten ditut, blokeo momentuak egoten dira, baina askatzen joaten dira bidean, batzutan izaten dira blokeoak luzeagoak edo laburragoa, baina askatzen doaz, ez? Baina estrenaldi egunean, ja dana sortuta dagoenean, eta lana bukatuta, borobilduta, egun horretan oso gaizki pasatzen dut. Claro, batean publiko aurrean duzu, eta nire inseguridade eta beldur guztiak, eta barnean dugun ume txiki hori ataratzen da, eta jazten naiz, ez egin hori gustatuko, baina hau aldatuko banu, eta jazten naiz dana kuestionatzen, eta jazten naiz, joaten naiz argiteknikariaren gana, eta momentu honetan, eta hau egingo bazen, ja ezagutzen naute, estrenaldi egunean zelan nagoen ezagutzen naute, ez? Eta orduan, jani, lasai egon, lana eginda dago, orain gozatu, baina, gero ataratzen naiz eszenatokira, eta pasatu egiten zait. Osea da, eszenatokia zapaldu, eta nervi guztiak pasatu egiten zaizkit. Hori bezala. Ez dakit, hor ja, dana desagertzen da, baina aurreko momentu hori, oso gaizki pasatzen dut. Nube bai. Eta beldur guztiak hor ateratzen dira. Eta hau aldatzen badugu, eta hau ez dakizan, afri, lasai hor, ondo dau, dana, esagutzen zaituzten, hone badatorre txoru honek, eta dana kanbizatu nahi dut, azken nengo momentuan, arropia eta dana. Eta zeu? Nola bizi inseguridade horiekin. Azkenean ikasten dezu, ez? Bizitzen beraiekin. Hor daude beti, gainea egia da, emakumeok
ba ez degula jaso, ez daukagu, ez dugu ikasi oraindik aigea ikasten segurtasun horrekin lan egiten, ez? Edo adierazten, edo Bai, beti ematen du barkamena eskatu behar degula, behar degula gizon indartsu baten onespena, ez? Ez? Pixka bat... bai. Oso da Neri saldu nik, duzu. bai, hori gertatu zait asko, eta ba, ikasten dezu horrekin bizitzen, eta ignoratzen, batzuetan. Eta, bueno, ni asko laguntzen hau inguruko jendeak baita ere, hori esan behar dut, ez? Nire inseguridadian, ezautzen nautenek, eta humoreak. Humoreak. Tia, pena ematen dezu, osea, ez, Osea, zer zaila da momentu hortan ikustea, ez? Baina... Zeure buruari. Ja, Ze ondo. Ze ondo, asko ikasten ari naz. Da ganera, nahiko antzerakoa gara, Bai. Bai, puntu batzuetan, bai. A ber, beste galdera bat, hau da, bizkate kuriosua be bai. Lusua zirudien inbertsioa eta gaur egun funtsezkoa dena. Azikerian esaten duzu, eske, honek kriston gastua da, diru asko kostaten da, ez dakite ingo dodan ero ez, da gero egiten dozu app bat izan leike, tresnaren bat, kable bat, da gero behiratzen dozu urteak pasata eta esaten duzu. Honek, ze ondo, Zein ondo erosi nebala, deskargatu nebala. Denetarako balixo daudelako. Ba, bueno, gauza desberdinak izan dira, ez? Baina bat aukeratu beharko banu, esango nuke nire Teknika Alexander eskolak. Bai, hori izan da niretzako inbertsio oso on bat. Teknika bat? Teknika Alexander deitzen da, bai da, bueno, agian zuk ezagutuko duzu, dantza disiplinako jendeak, aktorek, musikariek ezagutzen dute. Bai. Teknika Alexander deitzen da, gorputzaren mugimenduen berrikasketa kontziente bat, horrelako zerbait da. Kuriosoa. Bai, Alexander australiar bat izan zan, 19. mende bukaeran bizi izan zana, eta ahotsa deklamadorea zan, Shakespeare deklamatzen zuen, baina ahotsa galtzen zuen, eta etzekien zergatik, eta garatu zuen teknika bat, beste teknika batzuetan oinarrituta, eta hola, eta nik hartu ditut, ez dakit, 20 urte ditudanetik eskolak. Eskolak normalean, orokorrean irakasle batekin dira, pribatuak, osea, 2 pertsonen artekoak, nahiz eta orain aldatzen ari dan, badaude taldekoak eta hola, eta hemen ez dago ezaguna. Musikenen badago irakasle bat, adibidez. Baina niretzako hori oso inbertsio ona izan da, ze bada burmuinaren eskuin hemisferioarekin konektatzeko modu bat, ze gure hezkuntza asko dago lotuta informazioarekin, esker burmuinakin, ez? Ikasten dezu lehendik etortzen zaizun informazio batekin, eta hor pilatzen zaizu informazio bat, eskuin burmuina da gehiago orainarekin konektatzen zaituena, esperimentatzeko, gauza berriak ikasteko, eta gauza berri bat ikasteko ezin dezu beti lehen egin dezuna errepikatu, ze berria baldin bada, ezin da, eta nola ikasten dezu, beti da, burmuinaren alde horrekin, ez? Eta musikaria bazara eta ikasten dezu eginez errepikatuz, baina batzuetan egiten dezuna ez da zuzenena, orduan beste gauza bat esperimentatzeko, mogitzeko modu berri bat, pentsatzeko modu berri bat ikasten dezu teknika horrekin, eta niretzat izan da nire, bai, potenteena, bai. Bueno, galdera bakoitzaz gehatzen, kontu orpegianeaz, ez dakit zenolako orpegia deko dan, baina, polita. Ez que superinteresantiak da. Gaurko solasaldia lehenko, eskerrik asko, Eskar. Ja nire, a ber, ni oso gauza erreza. Oso gauza erreza. Zer materiala da inbertsioa egin nuena, orain dela 2003an, eta proiektore handi bat erosi genuen konpainarentzako, 6.000 lumenekoa, kriston dirutza da, eta, banketzeari esker, eta soinu enpresa bati esker,
eta konpainia jarri zuen partida diru bati esker, erosi genuen, kriston inbertsioa izan zen momentu horretan, erosi nuenean esan nuen ai, zer egin dut, nire bizitzarekin, baina horri esker, konpainiak emanaldi asko egin ahal izan ditu, eta, bueno, nik uste inbertsio osona dela, erabili dugu ekoizpenia azkenengo 2 ekoizpenetan, hurrengo ekoizpenean erabiliko dugu ere bai proiektorea, gainera erabiltzen dugu modu ezberdinetan, argiztatzeko edo gauza proiektatzeko, orduan, bueno, inbertsio potoloa, baina pena berez izan duena. Ze ondo. Enposten hau. Nuk ez da, pentsaten eguan, nik uste dut nire ordenadoria. Izan zala, esaten oso, oso garestia da, baina gaur egun musikarako, produzitzeko, moi gauzatarako, argazkizetarako eta holan. Da, begiratzen dut danean esaten dut oso ondo, da ondino bizirik. Beret. Hori da. Gero botatzen azetxera, ordenadoria. Vale, oine musikaz arituko gara. Venga, ba. Ze musika entzuten dozu, bueno, zeuk? A ber, ez bakarrik egiten dozuna. Ze, kurioso no, a ber, ze musika entzuten dozun, ze musika entzuten dozuen, da zerega ze konektatzen zaitzue musika horrek, ze mood, ez dakite, moodean ipintzen zarie, jartzen zarie musika hori entzutian, konkretuki. A ber, niri danerik entzutea guztetan jata, baina bai nire egunerokotasunean oso klasikoa naz, Benito Lertxundi entzutea asko guztetan jata, ze, bueno, familian beti entzun dugu bere musika, eta eramaten nau txikitako momentu horietara, eta asko konektatzen du nire barne emozioekin, mugitzen nau asko sortzeko ere bai, gero ere entzuten ditut, Aitor Etxebarriaren soinu bandak, asko gustatzen dizkidala, Paula Olasenak, Xavier Severio, Aran Calleja, konektatzen didalako asko barne emozioiekin. Eta gero kanpotarrak, Olafur, Sigur Ros, Albanoto, asko guztetan jataz. Baina, bai, danerik entzuten dut, baina aukeratuko beharko banuke, hoiek. Hoiek, ez da? Beti ere entzuten dozu, egin doan galdera bat. En plan, bai, sortzeko bai, entzuten dozula Benito Lertxun, eta esaten dozegatik erantzuten daue urrengo galderia. Bai? Bai, nens egin dozu, bai. Ene bada. Neska, ene bada, konexio ondizadeko, Bizkaitzarren artean. Mele, bai, ez dakiz egatik esaten, bueno, hori izango zan, urrengo galdera, baina gero egingo dutzuet. A ber, zeure kasuan. Nik entzuten dut, asko, momentu hortan egiten ari naizen musikaren kontrakoa. Vale. Adibidez, antzinako musika asko egiten ari baldima naiz, ari baldima naiz Monteverdi, Parcel, ezakit Vivaldi, ezakit zer, normalean entzuten dut, hori, ezakit, beste motatako musika, desberdina, edo roka, edo pop roka, edo folka, edo beste zerbait. Vale. Eta sorkuntza sortzen ari naizenean, ni orduan asko entzuten dut antzinako musika. Vale, osea, zuk sortzen dozu musikia antzinako musika da? Ez, antzinako musika sortu zan. Zer sortu? Ez que kuriosidadeko ze musika sortzen dozun? Nik egiten detena, hori oso zaila da deskribatzea. Ze generotan mugitzen zara? Ez, baina nik, singer-songwriter, ni naiz singer-songwriter. Osea, nik ez dut antzinako musika ezin da idatzi zan. Klasikoa da. Bale. Ez, nik egiten dut kantugintza. Eta sortzen dut musika, batzuk esaten dute folk progresiboa dela, ezakit folk transgresiboa da, baina bai, sortzen dut, erabiltzen dut gure hizkuntza, euskeraz sortzen ditut, kantuak, biolina jo eta kantatzen dut aldi berean, edo gitarra jotzen dut, edo egiten ditut gure taldean hirukoan gera, perkusionista eta klarinete baxuarekin.
bueno, nik sortzen duten musika folketik gehiago da. Orduan, sortzen ari naizenean musika mota hori gehiago dagola, gertuago dagola pop rock kultura batetik, edo folk pop rock kultura batetik, orduan entzuten dut gehiago, ba Monteverdi, edo Parcel, edo Vivaldi, edo antzinako musika. Osea, bat egiten dudanean beste entzuten dut. Bale. Da isiltasuna, zuk esan duzu, sortzeko, behar dozula hori normalean Benito lertxun ditu olako musika entzutia, ez? Da isiltasunean, Bai, sentitze zara ondo bai, konzentratzeko, eta zeure bidai introspektibo bat eitzeko eta... Begira, asko egiten dudan gauza bat ere sorkuntza prozesuetan da mendira bakarri joatea, Hori da. jesartzea eta naturako soinuak entzutea. Horrek ere eramaten nau beste leku batzuetara, baina barne pentsamendu hoietara, ez? Eta hor, egon ezer egin gabe. Naturak inspiratzen zaitu bai, ez? Bai, asko. Eta zeuri, gustatzen jatzu natura, bai. mendiza, eskala... Bai, txoriak entzutea, edo zer, erreka baten soinua, bai, ostoak. Osea, aurrekoan egon nintzen, pentsatuko ausoro bat da, baina aurrekoan egon nintzen leku zoragarri batean, errekatxo bat, ostoak erortzen, eta ostoak zelan erortzen ziren begiratzen, eta zelan konektatzen zuten ostoak urarekin, osea, baina, igual, gauza horiek egunerotasunean edo mendiragoazenean ez gara ohartzen, ez gara fijatzen, ez? Eta hartu tartea horretarako eta zelako fragilidadearekin erortzen da ostoa uraren kontra, duzu, epa, geratu nintzen hor atrapatuta, ez dakit, eta soinuarekin, bai, dana, momentua argia, ez dakit. Ai, ze politxa dan, eske oso politxa da. Benetan da, ez gara, fijatzen, superestresauta bizi gara. Horregaitik, niretzat tarteak hartzea izuiltasunean egoteko eta txoko bat topatzea berdin zaite norberaren etxean edo kaleko espazio batean, ze batzutan ere bai irian, jesarri, banku batean eta hor egon eta begiratu zer gertatzen den inguruan oso potentea da. Bai, behaketa. Bai, Hori da. Hori da, jesartzea eta behatu. Bai. Ai, ze politxa benetan, Eske nau super... Bai. Ordun artistei buruz berbaitzen, artistaren bat, beti zeure ondoan dagoena, ez? Momentu konkretutan, momentu berezitan, honetan, oso honetan, ero oso txarretan. Beti pintzen duzune artista bat. musika? Musikan, bai, parkatu, bai, musikalki. A ber, ni honetarako igual pizka bat, ni beti pintzen dut, holako momentuetan Benito, beti Benito. Tope Benito. Baina nire bizitzaren soinu banda, Benito izateaz aparte, osea dira euskal musika taldeak, eta dudan adinagaitik izango da, Basea Maiz eta Berritzarrak izan dira, nire bizitzako momentu guztietan egon diren musika taldeak, ez? Eta beraien abestiak lotzen ditut nire bizitzako etapa ezberdinekin, ez? Lagunak, familia, ez dakit, bai, musika taldeekin lotzen ditut. Euskal musika taldeak, ez? Eta nik uste dut dela dudan adinagaitik, ze beste pertsona bateri galdetzen badiozu, seguruenik duen adinagaitik esango dizuela beste zeozer edo... Bai, bueno, beran kasua ez? Zebera oso berezia da, oso sakona. Musika entzuten eba, no, orduan kasu batzuk daoz, Arima zaharra izango nuen. Arima zaharra, bai. Hori totala, pentsatu dut lehen. Bai. Urte asko dituzula, baina... Baina bizitza asko dekolako, bai. Bai. Nik bezala, Denok bezala, baina ez, nire kasuan nik dauzkat anai arreba zaharragoak, daukat 12 urteko aldea, nire anai arrebekin. Eta orduan, nire adineko jendeak entzuten zituenean, momentu hortan zeuden taldeak, nik entzuten dituen beste gauza batzuk.
batetik biolina jotzen nun, eta orduan Eske- neukan lotura musika klasikoakin, baina gero nire aizpa oso euskal musika zalea da, baina beste garai batekoa da, orduan asko entzuten ditun, Ruperren hasierako diskoak, Bai. naiz eta beste garai batekoak izan, eta gero nire anaia soinu teknikaria da, eta bera oso kuriosoa izan da musikarekin, orduan berak entzuten zituen oso gauza desberdinak. Bai beste garai batekoak, izan ziteken Beatlesak edo Simon eta Garfunkel edo izan ziteken Bob Dylan edo izan ziteken Tom Waits edo The Police edo Supertramp edo The Cure edo The Clash edo oso gustona. The Smiths. Ondo. Bai, orduan nik entzuten nun, nire klasekoek entzuten zutenean, ez dakit, zutagar. Orduan, pixkat izan naiz... Arraroa. Bai. Eta gaur egun ere, agian pixka bat, bai, ze hori, esan dizut, musika oso fragmentarioa da, baina nik oso estilo desberdinak entzute ditut, eta bueltatzen naiz zerbaitetara beti, beti daude gauza batzuk asko gustatzen zaidana entzutea, ez? Gustatzen zait asko Buxtehude, dala bajen aurreko musikari... Niola nor? Dietrich Buxtehude deitzen da, eta asko gustatzen zait bere musika Alemaniako. Joan zan, ez dakizen bat kilometro oinez, bera entzuteagatik organoan improvisatzen. Joan zan, egunak eta egunak oinez entzuteagatik gizon hau organoan improvisatzen. Eta bai, gustatzen zait. Baina gero gustatzen zait asko emakume bat Norteamerikarra egiten duena musika oso berezi eder, oso arreglo onak egite ditu, kriston konpositorea da. Deitzen da Shara Nova, eta bere taldeak izena du My Brightest Diamond. Eta asko gustatzen zaite egiten duena. Pixkat iluna da batzuetan, baina beste batzuetan oso argitsua. Eta ez dakit, gauza asko entzuten ditut horrela. Bale, oina kuriosidadeko tentzuteko. Playlistero badeko zue? Amen. Nik ez daukat playlistik. Aiztozu ekarri entzuteko pizkaten plan. Ez que nahi neban entzun zure musikia. Bai. Zure kantaren bat, ero zeuen kanta favoritoren bat. Baina lehen. Entzun dozu? Neuk ez dut entzun. Ze txarto. Baina gero entzungo zaitugu. Bale, ze pena, orduan ez daiko zuen. Bueno, esan azkenengo artista ezagutu dozuen, en plan, deskubrimendua. Artista musikala kasu enten. Musikala. Azkenengoan, pasaren egunean ezagutu nuen ez dakit nor, eta asko guztoiatan, ero... Nik, bi esango nituzke, bat egungoa, lagun batek gomendatu zidan, Leire Bilbao idazleak gomendatu zidan, gustatuko zaizu, eta bai, gustatu zitzaidan Patios de Luz deitzen da, diskoa, gallegoz da, Su Garrido Pombo deitzen da. Su Garrido Pombo. Bai, da Galiziako neska bat, eta oso disko polita gustatu zitzaidan, nire azken diskoan bezala, berak ere kaleko zaratak, mendiko, nire azken diskoan daude haizea, erreka, eta berak ere dauzka horrelako soinuak, oso ederra. Eta gustatu zitzaidan gaur egungoa. Eta gero, baita ere deskubritu nun ez nun ezagutzen. Ja, emakume honek adin bat badu gaur egun, baina ikusi nun dokumental bat Las Novias del Sur edo deitzen zana. Eta Las Novias del Sur? Bai, Las Novias del Sur. Emakumei buruzko dokumental bat, eskontzei buruzkoa, pixka bat horrela. Bai, Eta amaieran kantu bat entzun nun, utzi ninduena jota, eta begiratu nuen, diskoa da 1976koa, eta da Soledad Bravorena, eta kantu hori deitzen da Tonadas de Ordeño. Eta da, dirudine Soledad Bravo hau Zaragozakoa, edo nunbaitekoa da, baina umea zala hegoaldeko Ameriketara emigratuzun, eta dira garaibateko bertsoak, berak kantatuakola gitarra batekin. Eta ezin dut askotan entzun, ze benetan hausten nau. Bai, Kantu horrek, bai, entzuten dudanean, da izan da deskubrimentu oso ederra. Da, ze ondo. Kantea. Deskubritzeko gero. Dokumentala oso potentea. Bai. Ikusi dozu, ez? Bai, pasaren urtean, egon zan, askuna zentoran ikusi nuen, uste Zinebiren barruan edo, bai. Bale.
Zeure deskubrimendu artistiko? Orain, ez dut ezagutu, pasaren urtean ezagutu nuen, urrian, justo, Jara, Panamako musikari bat da, eta ez dakit zelan definitu bere musika da, oso soinu arraroekin, elektronikoa ere bai, oso kuriosoa. Eta asko gustatu zitzaidan. Kasualitatez joan zinen kontzertura? Ez, Panaman negoen ikerkuntza bat egiten, eta bera han ezagutu nuen, eta, bueno, esan musikaria zela, eta kotilatuko dut, berze musika mota egiten duen. Eta sakatu nuen entzuteko, eta asko gustatu zitzaidan. Nolako gauzarrere gertatzen jatzu zeuri, ez? Bai. Justo pasatzen zan hortik eta bapatian ezaztan hau eta... tipa hau zan, gure mentorearen musikarietako bat, eta bizi zan kanpoan bizi zan, baina etorri zen Panamara, egun horiek pasatzera. Eta, puntazo bat. Eta neska oso Jara, H-A, R-A, eta bera oso gaztea, eta kriston talentua dauka. Talentua dago, Bai, guau. Gaztien artian, bai. Oso ona. Ze ondo, apuntatuko gero. Bai. Ta edozein disiplinatako, zein artista inspiratzen zaituen, plan, zuretzat erreferente dira, ero izan zan. Bueno, ni asko inspiratu nao Wisława Szymborskak. Aha. Bueno, zu Polonian ibilizera. Bai. Zaten da Polski, ez? Bai. Hori zan polako. Wisława Szymborska. Bai. Translate, traduzitu mesedez, ez dakizu, ez? Ez dakit, seguraski igual da Ane Artola. Ane Artola Etxebarria, bale, baina Varsoviakoa. Krakoviakoa, ez nago ziur. Bueno, hiltzan, Nobel saria izan zen, poesia. Bai. Eta bere poesia izugarri gustatzen zait, zoragarria da, bere poesia. Oso ezaguna da, Polonian, baina munduan ere, bai. Wisława Szymborska, bai. Bere olerkiak zoragarriak dira. Wow. Asko ikasten ari gara zeuaz, Bueno, neukin, ez? Zeuekin. Baina zeuekin konkretuki, bueno, verdad? Bai, ez da? Ez que da mundu bat ez duena, ez ezaguna guztiz niretzako. Eta niretzako bai, eta interesgarri, esateko segatik ez dute honi buruz zerre. Poesia gustatzen bazaizue, edo askotan poesia iruditzen zaigu pixkat zaila edo, baina Wisławaren poesia oso da magikoa, da simplea esatera nindoan, baina ez soila, simplea baino gehiago soila, eta landare bati egindako olerki bat izan laiteke. Ez da oso, ez da gauza oso, baina aldi berean gauza horietaz ari da, baina oso gauza kotidianoekin. Eta zoragarria da bere poesia. Zeure referentea, ero? Nire referente nagusia Trisa Brown da, eta artista bat zan, lehenengo aldiz berak atera zituen arnesak, sokak, poleak, kableak, eta asko inspiratzen nagoen artista bat da. Ja 1970 urtean atera zuen pertsona bat, gizon bat, fatxada batean arnesean oinez, eta urte bat ostean, museo batean jarri zituen bere konpainiako dantzaria kalbo baterantza, arnez batekin zintzilik, soilik ibiltzen, hori izan performantza, Walking on the Wall. Eta referente potolo bat da, gero ere bai Amelia Rudolph, Bandalupeko zuzendari izan zana, eta dantza vertikaleko aintzindaria, gaur egun dantza vertikala bezala ezagutzen den moduen, bera da aintzindaria. Eta gero eskultore bat asko inspiratzen hauela Alberto Giacometti, bere eskulturak dira oso fragilak eta vertikalidade handia dutenak. Eta orain dela gutxi ezagutu dudan artista bat, Maria Cueto, bere lana zoragarria. Sutila, objektuak zintzilik,
naturako elementuekin eginda, eta lantzen ditu forma geometrikoak. Berazte egin bizi da, ez? Bai, zoragarria, Nire izugarri gustatzen zait, bai. Nire osabaren ezaguna da, eta berak ere badu etxean bere pieza bat. Ba, zintzilik dauden gauzekin etxundituta geratu naiz, eta bera hain fragila eta elegante sortzen ditu bere objektuak, wow. Zoragarria dira, bai. Geratu nintzen... Gero apuntatu hau dana, Zein gonaz etxera, bai. Bueno, grabatuta geratu. Astu egin zaigu, baina hemen... Bai, baina eske oso interesantia. Ne basan ezagutzen komentatu dozuenak, batez. Baina ziur nago nik zuri galdetzen badizkizut. Ja, ziurrenik. Galderak zu kontatuko dizkidazula. Gauza pilo bat nik ez ditudanak ezagutzen. Bai, noski. Bai, noski. Seguru nago. Urrengoan guk elkarrizketatuko zaitugu zu. Vale, egin behar dugu. A ber, mundu hontan nortasunari buruz eta zeuen ibilbideari buruz arituko gara, orain. Zelan aurkitu zenuten zeuen ahotsa mundu hontan ez, zeure munduan. Hain dinote, zeuk, dantza vertikalean, emakumeak izan da ganera, zeuk, musikan txina, ez daki zer, hain azetuta dagoen mundu honetan ez, zelan topa dozue zeuen ahotsa, zeuen tokia. Zeamendik gilarretxeen dozue eta karrera luze bat dekozue bisak, zelan zezaila da. Nu suposatzen dut, dantza vertikalean ez dakit ez dekot ideiarik ez, musikian bai, badakit zaila dela, baina zeure kasuan da ustartzia, zinema eta dantza vertikala, eta zeure ahotsa, zeure estilua, zeure pertsonalidadia, zelan egin dozue? Ama jarraitzeko? Ni oso argi neukan. Ni nahi nebana transmititu zen, gure memoria historikoa euskeraz emakumen historiak edo emakumen gertakariak transmititu dantza vertikalaren bidez. Osea, nire helburua hori izan. Guzti hori kontatzea, osea, euskarri hoien bitartez, horiek dantza vertikalaren bitartez erakustea. Eta hain argi neukan aurrera egin nuela horrekin. Orduan zelan topatu dudan lekua, egia esan, ez dakit. Ni nahi neban hori zabaldu, dantza vertikalaren bitartez, eta horretarako pausuak ematen hasi nintzen, eta bai egia dauki dudala babes handia, Mendi Film Festivalak egin zidala kriston bultzada filmekin gero nazioarte mailan zabaltzeko, gero arte eszenikoetan txalaparteko iztetxeak eta Orekateisak babestu ninduten pilo bat, eta eurak zabaldu zizkidaten ate pilo bat, orduan eukidudan lantaldea asko babestu nau eta asko bultzatu nau egin dudan bideo horretan, eta asko eskertzeko daukiet eurei, eta baita ere instituzioak, Eusko Jaurlaritza, Bizkaiko Foru Aldundia, Etxepare Institutuak, babestu dute gure lanek, orduan euki dugu babes handi hori aurrera jarraitu ahal izateko, ez? Oso garrantzitsua da, ze azkenean azten zarenean batez ere ez badaukasun, nik esaten den moduan, ez? Ada madrina bat hor, barita horrekin babesten zaituenak eta bultzatzen zaituenak, eta ez? Oso zaila da. Oso zaila da, ze disiplina guztietan daude talentu pilo duten pertsonak, eta igual ez dutenak babes horiek, eta beharko luketenak aurrera jarraitu ahal izateko, ez? Orduan, sorte auki dut, eta babes handi auki dut, eta kriston lantaldea daukat. Orduan, zer esango dizut, ezin dudala sinistu. Ze ondo, ez? Sinistu. Ez que zaila izan zeik besteran, Bai, eta sentitzen dut nagoela amets bat bizitzen etengabe, ez? Amets batean nagoela denbora guztian, eta batzutan bazuk esan duzuna, begiratzen duzu atzera, eta baina zelan da posible hau. Aurreko gunean idatzi behar izan nuen nire biografia liburuzka baterako, eta dirazten hasi nina, baina zenbat gauza egin ditut 5 urteetan, baina zelan, dondik atara du denbora nik guztia begiteko, ez zara ohartzen, sartzen zara eguneroko bukle horretan,
eta ez zara konstiente. Hori Baina da. gero begiratu zu atzera, eta baina, karo, eta gero, vale, eske ez dut Eske, eskantzurik gauza asko- hartu zenbat demoran, Claro. ez? Ze ondo. Baina, bai. Eta zeure kasuan, Maite? Nire ahotsa, eske, a ber, ez dut bilatu. Vale, Ez dut bilatu. etorri da. Bai. Bada. Osea, nire ahotsa saiatzen naiz irten dadin nire gandik alik eta interferentzia gutxienekin. Baina bilatu ez naiz bila joaten. Badakit nire ahotsa nire baitan dagola eta saiatzen naizena da interferentziak kentzen. Vale. Interferentziak askotan sortzen ditut nik, Bai. sortu ditzake, bueno, gizarteak espero duelako gauza bat, edo bestea, edo baina saiatzen naiz hori, osea, nire ahotsa da nire gida, orduan hor daukat, ez nabil bila. Inot komentatzen eban, en plan, zeuen kasuan egiten dozuen artia, nahiko bereziza da, bizak, ez? Ta holan, toki bat sortzia, hor mantentzia, ikusaraztia, holan horrek dana dinot, ez da, pop abeslarianaz, eta neuk egiten, ez, zeuek disiplinak nahiko arriskatuak direz, esango neuke? Bai, pentsatzen dut, sorte apurra, laguntza handia, babesa etxekoena, adibidez, nire kasuan, ez diatela inoiz esan, ez, osea, umemoko bat nintzen, eta ni violinista izango naiz, eta ez zidaten esan inoiz ezetz. Orduan, eduki ditut aukera handiak, atzerrira ikastea juteko, baita ere Eusko Jaurlaritzaren diru laguntzekin, sari bat eman zidaten hori egin ahal izateko. Gero han ezagutu dut musika zirkuito zoragarri bat, jendeak hartu nauena kolaboratzaile hainbat Europako taldeekin. Gero hobbiz hasi nintzen, gitarra jotzen eta kantuak idazten, eta Euskal Herrian alderdi hori izan da gehien garatu dudana, ze antzinako musika mugimendu handirik ez dago. Orduan hortan ere sortea izan dut, batzuek gustoko izan dute, horrek lan egiteko aukerak eman dizkit, bai antzerkian dala, bai musika sorkuntzan podcastetarako, edo film laburretarako, edo orduan, bai, amets bat, ez? Azkenean... Eske, bai, amets bat bizitzen ari gara. Bueno, zari kasu enten. Hori da, sortea, laguntza, zirkustantziak, lana, guzti horren nasketa kokteleran sartu, hola egin, eta... Baita, eta bota. Bai. Ondo. Eta, ze mezua botatzen dozue? Zeuen letretan zere artearekin. Ero, noiz bait bebai lehundu behar izan dozue zeuen mezua tokietan sartzeko, ero oso potentia delako, ero ez dakit zer aldarrikapenen bat dauen zeuen lan atxian. Nik uste dut, baina bila da iritzi oso pertsonala, artea bosgora bailu bat dela, eta horretaz baliatu behar garela, munduan gertatzen diren gauzak edo goraipatzeko, edo salatzeko, edo berdin zait zer. Baina niretzat artea horretarako askotan baliatu behar dugula. Eta gure ekoizpenak badute mezu potentea, baina ez dugu inoiz gure diskurtsoa aldatu, eta nik uste ez nukela egingo, zeren azkenean baloreak eta printzipioak, norberaren baloreak eta printzipioak horiek ezin dira ukitu, ez? Ze ondo. Eta konpainiak baditu bere printzipioak, baditu bere baloreak, eta diskurtsoa ez nago aldatzeko prest. Adibidez, kontatuko dizut anekdota bat, gure hirugarren ekoizpena Sorginen Eizaren inguruan da. Sorginen Eizan badakigu zer gertatu zen Euskal Herrian, eta nortzuk bultzatu zuten Sorginen Eiza hori, eta Eliza
askotan antzestu dugu gure emanaldia, eta kasuak kasu, egun batean egon zan apaisa bat gure emanaldia ikusten, eta pixka bat emanaldi aurretik oso jatorra izan zen gurekin, eta emanaldia ostean ez zigun ez da begiratzen, ez? Wow. Baina ez daki sentitzen dut herriak, gazteak, urrengo generazioek gai konkretu batzuen inguruan jakina behar dutela, ez? Zer gertatu den. Eta hori herrietan eta plazetan zabaltzea eta hori salatzea nik uste dut garrantzitsua dela. Ez daiten berriro gertatu, ze badaude munduan eta badaude lekuak oraindik olako gauza gertatzen direla. Bai. Ez? Eta zure kasuan? Nere kasuan agian abstraktuagoa da nire mezua. Azkenean sorkuntza, nik sortzen deten musikan nik behar deten zerbait zen erantzunaren bila nabilez, erantzun baten bila momentu konkretu batean. Askotan gauza bera da beti bueltaka dabilkidana. Niretzat da bizitza eta momentua sakratua dala eta beste guztia interferentzia guztiak izan zitekeen eliza, izan zitekeen jabetza pribatua, izan liteke egoa, hori bazterruzten bizitza izan dedin benetan erdigunekoa, orokorrian abstraktuki izango nuke hori da nire musikaren oinarria, saiatzen naiz izaten nire bizitzakoa baita ere. Bai. Saiatzen gara. Bai. Baina perfektua izango litzake. Baina ezer ez da perfektua. Bueno, ikasteko behar da. Ikasteko, bai. Ikasi behar da, eta asko ikasten ari gara, nahi behintzat. A ber, zeure munduan, emakume asko dauz, emakumearen presentzia nabarmena da. Dantza vertikalean, bai etxe suposatzen dut, ez? Bai, gure konpainian, dantzari guztiak emakumea gara, jantzitegi diseinatzailea emakumea da, zuzendaria emakumea da, dramaturgoa emakumea da, ekoizpenekoa emakumea da, bai, argiteknikaria eta altura teknikaria gizonak dira, baina nik beti esaten diet, sois una más. Ai, ze ondo, txikas! Bai, sois una más. Orduan, bai, emakume talde handi bat gara, bai, eta gero nire bizitzan emakumeak presentzia handia dute, bai. Ze ondo. Normalian ez daiz holan izaten, Ez dakite kasu bakarra izangoan hainbeste emakumea. Ez, badaude dantza konpainiak, lurrekoak, garaikideak, emakumeak osatutaz daudenak. Nik uste dantzan munduan emakumearen presentzia handia dela. Handiagoa da, ez? Bai, handia da, bai. Gainera askotan kontrakoa gertatu da, ez? Gizonezko gutxiago dantzan konsideratzen delako dantza emakumeen zerbait, ez? Bai, guan, Eliotero, ez dakite. Billy Elliot, pelikula horretan, horri asaltzen da, da ikusten da. Baina dantza vertikalean badaude mutil gizon pilo bat, Bai. Osa, disiplina bat non nik uste dut nahiko orekatuta dagoela hori, Bai. Bale, ondo. Eta zeurian, geurian? Geurian. Ba, ez, horrela, ez. Ez da horrela. Ez da horrela. Eta nik usteet, egia esan, Holandan bizitzen nintzanean asko egiten nuen lan emakumeekin, hemen baino gehiago. Baita ere dira zirkuito desberdinak, baina hemen ez daukat hainbeste emakumezko inguruan, nire gremioan esango nuke, badauzkat emakumezko lagunak, lankideak, atzerrian, hemen emakumezko figurak eguneroko bizitzan, baina musikaren zirkuitoan esango nuke ez hainbeste. Eta zeure estiloa jorratzen da benek, gutxiago, ez? Nire estiloa... Zu bakarra izango zara, neu pentsaten dut. Esatezun, nire musika, nire sorkuntza propioa. Bai.
bueno, ez badago, osea, emakume kantugile Euskal Herrian asko, emakumezko asko dago orain. Dinot ez kantugile, dinot zeure estiloko... Nere estilokoa, ez dakit. Nuk ez dut ezagutzen. Kantugi... Bakarra zara. Gitarra jo eta kantatzen duena. Zure estiloa. Zeure estiloa. Nere Entzun estiloa. behar dut, baina bai. ziur bakarra zarela. Eta ez dut entzun ondino. Munduan asko dago, denetatik, musika mota asko. Euskal Herrian kantugile emakumezko asko dago, asko gehitu da. Bai? Oentxe loratzen ari da hori pila bat. Horan, esango nuke ni gaztean itzanetik, izugarri. Gaztea ginenetik, bai. Izugarri aldatu dala. Agian harrapatu ni baino nire adinekoak batzuk, ni baino gazteagoak gehiago eta oraindik gazteagoak gehiago. Bai, Gaztien artean... Emakumezko kantugile asko dago, bai. Nire ustez Euskal Herrian. Nere belaunaldian igual ez hainbeste, eta batzuekin harreman badaukat, baino gero eguneroko, ez dakit, kontzertua, aretoan, teknikariak, orokorrean, gizonak dira. Estudioetan, teknikariak, gizonezkoa dira. Programatzaileak, gizonezko. Osea, oraindik ere, bai, ez dago. Boterea gizonen artean dago. Naiz eta orain izebergearen erpinean emakume bat jartzen dan, bai. Horrek ez du esan nahi, itxasuan azpian dagoen beste guzti hortan emakumezkoak daudenik. Osea, hau aldatzen ari da, baina, bueno, hasiera bat da. Hasiera bat da. Da bestelan, ondo, ez dozue holan edozein arauaren bate apurtuko zenukete holan zeuen munduan, ze araua kenduko zenuten. Gai honen inguruan orokorrean? Orokorrean, bueno, gai arira, bai, baina bai, orokorrean, bai. Nik orokorrean argi daukat plataforma digitalak kenduko nituzkela. Orokorrean, ero musikarako entzuteko? Ni musikaz ari naiz. Musikaren plataforma digitalak kenduko nituzke. Bai, zergatik? Guretzat izan da musikarientzat sekulako gainbehera. Bai. Naiz eta alde honak baditun, espazio gutxiago erabiltzen duzu etxean, ez daukazu diskorik, ez dituzu behar binilorik asko okupatzen zuten, ez daukazu behar bosgorailurik, musika aparatorik, bueno. Vale. Gero, lanerako adibidez, niretzat oso praktikoa ere bada, Brahmsen bigarren sinfonia entzun nahi dut, baina bertsio konkretu bat eta plataformetan daukazu nahi ezun guztia. Bueno, alde honak baditu, baino nire ustez, kalte gehiago egin digu, onura baino, ez dugu diskoak ez dira saltzen. Ja. Eta askotan belaunaldi gazteagoek entzuten dituzte musikak jakin gabe norenak, aukeratzen, osea, robot batek aukeratzen du kanta bat bestearen ondoren zer entzungo dezun, hitzak ere, bost, ja ez daukazu eskuan, ez dezu begiratzen. Eta, bueno, guk industria bat daukagu, hortik bizi nahi badegu, diskorik ez bada saltzen, plataformetan dirua, ez dakizu nora joaten dan, oso gutxi jasotzen da, ez badituzu biloi bat entzun aldi, ez da nire kasua, ordu nik edo eukiko nituzke muga batekin, zineman hobeto funtzionatzen duela iruditzen zait, ez? Inork ez dauka Netflix doainik, baina Spotify doainik euki dezakezu. Orduan gu hor atzetigoaz, eta ustez ez dala onuragarria guretzat. Hori beste meloi bat da, baina oso interesantia. Harrigarria da, disko bat ateratzen dezu, eta esatezu, plataforma guztietan entzungarri. Eta esatezu, eta nik galetzen nire buruari, tontoa naiz? Ja, plataforma guztietan... Entzungarri daukazu. Entzungarri bai. Jazta. Bale, ez naiz jungo kontzertuetara, ez dut diskorik erosiko, ez dut ulertzen zertan gabiltzan, oso...
Eta neroni nago hor, baino esatezu, eta bapatean ez balego inor, mundu guztiak bere diskoak entzen ditu plataformetatik. Baina gaur gertatzen ari da Spotify gazdalan da, jentiak ez daukentzen. Geure mobidetan gauzartun da, esaten dugu, bai, baina gero ez dugu ezer egiten. Ez, pentsatzen dugulako, Jose, ona, Osea, entzungo naute Nebraskako batek entzungo du nere diskoa. Baina Nebraskako horrek ez dago entzuten. Ez da existitzen bez, orduan. Hori. Zeure kasuan, zer aldatuko zenuke? Ni artisten lan baldintzak aldatuko nituzte. Bai. Nola, esplikatu azalduari. Artistegi baldintza hobeagoak eskaini, adibidez, Frantzian ematen ari dira pausuak, artistek lan baldintza behagoak izateko, etorkizunean kotizazioa, hori, lan baldintzak hobetzea orokorrean artistentzako, bai. Hori oso gauza ona da bai, horretaz pentsaten egoan, autonomozen kontua eta udana, mesedes. Bai. Mesedes. Bai. Vale, hola nitxikot, baina, esan dote, esan behar nebana, eske holan ezin da bizi, musikari gara, artista gara, mesedes. Hori da. Ta horreri, hain zaila danek gauza horretara, gehitzen badotxazu impuestoak eta ez dakiz zenbat diru hilabetero. Baina egia da, Frantziako adibidea, estatut de intermitence deitzen den hori, daukaten hori, intermitentzia estatutuak, horrere, egia da, lanik ez dauka, urtean hainbeste kontzertu kopuru egin behar dituzu, eta hori egiten badezu, gero lan egiten ez dezun egunak kobratu egiten dituzu, ez? Oso ongi dago, baina sekulako impuesto pila ordaintzen dira, Bai, nik uste dela... Ez da impuesto kontua, impuestoak ordaintzea ez da txarra, gero hortik zuk onura bat jasotzen badezu. Berez, Frantzian izugarrizko, eta Eskandinavian eta impuesto asko ordaintzen dira. Baina gero zuk esaten duzu, onura hori jasotzen duzu geukamen, ez hori da asuntua, ez? Eta nik uste dut, dala, igual ez da ereduriko berena, baina da pausu bat, ez? Eta horrek bideratzen du pausu hori ematen duzunean, beste ondorengo pausu batzuk ematera, eta gero eta baldintza hobeagoak izatera. Eta nik uste dut hemen, beharrezkoa dela artisten baldintzak hobetzea orokorrean. Zebestela bizi gara autoesplotazio batean, ez? Zalantzari gabe. Bai. Eta horrela ezin gara bizi. Ze guztua entzutea nazela bakarrak kejatzen dana. Banek izen, baina eske kezkagarri da, Batzutan esaten da, zelan ikusten dozue, emakumearen representazioa kulturan eta artetan. Eta zen nolako irudikapena dekogune artetan da, sare sozialetan da, guztoietan. Zelan ikusten duzu? Nik kontraesan handiak ditut, ez? Espejismo momentu bat bizitzen ezari ote geran, etengabeko emakumearen gai honekin. Aipatu behar da, esan behar da, jarri behar da emakume bat, lehen esan dugun iceberg horren erpinean, ze orain hori tokatzen da, baina benetan aldaketa ez da itxuran bakarrik eman behar, aldaketa barrutik eman behar da, eta baldintzak, lan baldintza, bizi baldintza berdinak eskaini mota guztietako izakiei, eta orduan kontraesana ditut alde hortatik, eta pixka galduta ere banagola esan dezaket zentzu hortan, ez? Bai, ez dakit aurreko batean entzun nuen gaur egun indarkeria matxista gazteen artean igo egin dala. Eta beraiek entzuten duten musika asko letra sexistetan oinarritua dagola. Eta kontraesana sortzen zaizkit, ez dakit, galduta nago zentzu hortan. Osea, alde batetik, feminismo emakumeak, eta bestetik hori gertatzen ari da, orduan. Ez dakit, galduta nago. Bai, niri berdina gertatzen zaite. Non galdu gara edo zer ari gara gaizki egiten, ez? Alde batetik indarre asko egiten ari gara, emakumeen presentzia esparru guztietan egoteko, arte eszenikoetan gero eta emakumeiago dago egoiltzaren gainean, baina gero beste alde batetik
praktikek esaten dute kontrakoa, ez? Orduan, zer, non utz egiten ari gara hori gertatzeko, ez? Bai, eta gero nik pentsatzen dut artea esparru librea dela, eta nik adibidez aske izan nahi nuke ez bakarrik emakumeen historia kontatzeko, edo emakume bezala sortzeko, nik sortu egin nahi dut. Eta batzutan horrek moskeatu iten, galdetzen diatenean beti. Bai, betiko galdure. Zuk emakume bezala zer, eta... Bai, ondo dago, baina, bueno, igual pixkat diskurtsoa garatu behar dugu. Normalizatu behar dugu, ez? Emakumea naiz, baina enazonera... Bai, ez naiz emakume sortzailea naiz. Ez zu esaten zu gizon sortzailea edo zu ez dakit... Hori da, egin behar duguna. Bale. Oso gustora egon gara, eta nau, eta egongo gara, ze ametik aurrera, segurazki eronun topako garela, eta jarraituko dugu berbaitzen. Baina ja amaitzu behar dugu, eta amaitzeko utzi behar dozue grabauta galdera bat datorren gonbidatuaren txat, bale? Prestatu dozue? Bai? Ze ondo. A ber, zeuk ez, maite asasiko eta zeuk pentsatu. Eso zer galderaren bat, nahi dozuena, urrengo gonbidatuaren txat, bale? Bai. Zeuk badeko zu, esa, bota. Nik galdetuko nioke, zer da zuretzat arrakasta? Zer da, Eta zuretzat zer da? Niretzat arrakasta da... orainarekin konektatzea. Wow. Bai. Orainarekin konektatzea. Bai. Ondo. Esaldi asko deko zuz, bota dozuz batzuk, egia. Ez baino egia da, txorrada bat ematen du, baino beti pentsamenduetan, beti hau zer, lehen, orain, gero, hobeto, gaizki, korri, esan, bauta, tal. Eta konektatzen dudanean orainarekin, zeruari begira, edo entzuten norbaiti, benetan ikusten, benetan entzuten, benetan konektatzen detenean orainarekin, orduan sentitzen naiz, ostra, bizirik nago. Eske bestela ez dakit nun nagon. Ze pasada, Hori, arrakasta da. Arrakasta, bai. Niretzat, pasada. arrakasta... soriontzu izatean, egiten duzunarekin soriontzu egotea. Hori da arrakasta. Soriontzu bizi egiten duzun guztiarekin, ez? Bai. Ez que erraz ematen dago, baina ez da. Ez da. Ez da. Eta badakigu ez dala. Gauza errazanak, emoten dauenak, errazanak direnak ez direz. Ni ez dakit, egunero sartzen naizenean, egiten dut eguneko balorazioa, zerako egun arrakastatxo, ez? Ondo sentitzen naiz ni, gaurko egunarekin. Oso politxa da hori itia. Ez? Baina igual beste gatzuetan, nitzako egun hori... Egiten dozu zamina hori beti? Egunero, sartzen naizenean, egin behar da balantze bat, azkenean... Bai. Niretzat garrantzitsua da egunero zerbait positiboa ataratzea, egunero. Zerbait. Ez? Txoka. Ze ondo, benetan. Egunari egunero. Ze politxa. Azka baten izena. Inspiratu dauzue. Dauzkatzu, egunari egunero, arnesa eta arnasa. Wow. Zure bizitzan. Ze ondo. Zuretzat arnesa, Ze ondo. Totala. Hori bizitzara lotzen hauena da, Hartu arnesa, eta hartu arnasa. Hori ez dakit hartzen batzen da, Ze ondo. A ber, nire amaitzeko eskeliaten gara, Kafia bezez, a ber. Zeure galdera. Ze galdera ingo diozu? Nola sentitzen zara zure bizitzarekin? Ze sakonak, bisak. Ze konexioa dekogu, brujillas gara ero. Superespiritual, ez que superpolitxa da. Bai, zein da zure galdera? Ze politxak direz, bisak. Honekin emozionatan hau ikusten da, Hore, tonto aurpegia, junja eta emozinozko aurpegia ipiniko txauia amaiera oneri. Ta eskerrik asko, neskak, amen izatarren. Eskerrik asko zuri. Inspiratu nauzue asko, oso ondo pasadogu. Eta orain espero genduana.
zure aktuazio bat, ikusiko Maite Larburu abestiren bat, abestiza neu desiaten nau. Urrengoko programara arte eskerrik asko eta ondo izan. Maistra maixuga maixila Erlauntzetako ez dira oso Bidean ikusi ez direnak Mantelina izazurizko Gormutu nere mine emanari Mila errosario gorduko Jetxina zubei gandetik Aditu bezalan bengo Zuen izkera zolian Esanai ubelgoxo lotxa zeta marremari Eresi erainontzetako Eutsi nazue hautsi zaituzte dalako Eta maite minean hain zintzo Istripu zargiak ikuitzen Iluna danian migintzo Guaztugaz errekaltzo Maistra maixuga maixila Izokin oroimen honeko Korronte kontrara ibilita Ez dianak beine galduko Atxolorretan esango dia Hemen kontatu ezindako Sekretuetan sekretuena Jaio berritan gordetzeko Eutsi nazue hautsi zaituzte dalako Eta maite minean hain zintzo Istripu zargiak ikuitzen da Iluna daniran mintzo Guaztugaz errekaletzo Guaztugaz errekaletzo